proiektua martxara zein joala, eta pixkat proiektu hortatik eta jaialde hon sortzea, ikusten joalako Euskal Herri mailan ez zuala olako jaialdirik, eta pixkat amareunak kanpora irekitzeko interesantia pentsatzen jakin. Urteak emun bitxu pixkat bazne hausnarketa eta antolak eta lantzen, pentsatzen jakin momentua zala kanpora zabaltzen eta pixkat gure proiektua herriran. That was pretty-